Euskaltegiko atia zabali dao, urtero moduan, irailaren 30 arte da matrikulatzeko aukera. Aurtengo leloa da euskara eroso bizitzeko. Euskara eroso bizitzeko. Orduan, gure helburua da herritar guztiak euskaraz eroso bizitzea. Hori da gure helburua. Orduan, guk bultzatzen dugu euskararen ezagutza eta erabilera. Horretarako, hemen Euskaltegian euskara ikastaroak ematen ditugu. Eskaintza zabala da. Maila guztiak ematen ditugu A mailatik hasita zebi mailara arte. Modu desberdinak daude ikasteko ere bai. Batez ere aurrez aurreko ikastaroak ematen ditugu, baina autoikaskuntza modalitatean ere ikasi daiteke eta online ere bai. Udal Euskaltegia, euskaltegi publikoa da, hori kontuan hartu beharreko gauza bada, eta bueno, gero guk beti erabiltzen dugun leloa da euskaltegi irekia eta guztiontzat dena. Aurtengo leloa hartu hitza da eta helburuak beti dira berdinak, ezta? Guregana hurbiltzen diren herritarrak edo ikasleak euskalduntzea, euskaraz trebatzea, baina aurten igual badaukagu helburu txiki edo handi bat izan daitekeena eta da erabilera bultzatzea, ezta? Aurrez aurreko eskaintza zein autoikaskuntza eskaintza daukagu. Aurrez aurreko eskaintza betikoa da, bai, goizez zein arratzaldez, lanean edo bere jarduna goizez eta arratzaldez baldin badauka, euskaltegian txandaka aritzeko aukera izango du. Eta edozein gauza edo arrazoirengatik euskaltegira hurbiltzea ez badu egun batzuetan edo egun batean, nahikoa da, etxetik jarraitzeko aukera izango du eskolan emandakoa, ze ikasle guztiak ikastaro hasieran matrikulatzen ditugu plataforma batean, model plataforman, eta hor jarraitzeko aukera izango dute klasean egin dena. Lehen esan bezala, eskaintza daukagu goizez arratzaldez eta ordutegi aldetik ere zabala da, goizeko 8:30-etatik gaueko 8:00 arte hementxe gaude. Ordutegia zabala da, esan nahi dut. Goizean, eguardian eta arratzaldean ematen ditugu eskolak. Goizean 9:00-etatik aurrera, eguardian ordubietatik aurrera ja ikastaroak daude, eta arratzaldean 6:00-etatik aurrera gutxi gora bera. Egia da egun osoan zabalik egitakagula euskaltegia. Eta bada jakin badakigu bebai, jende asko lanetik irten eta gero etortzen dela guregana. Orduan, guk egia da 8:30 arte eta 9:00 arte guretzat nahiko normala da eskolak ematea. Batez ere guk bultzatzen ditugu eta arrakasta handiena daukate aurrez aurreko talde presentzialak. 4 egunetan astean, 3 egunetan da 2 egunetan ere badazkagu. Ikasleak, talde horietan uste dugu taldean gehiago ikasi dezaketela, elkarri entzunez eta pixkatxo bat talde giro horretan sortzen den konfiantza horretan gustora egoten dira ikasleak, baina klasetara etorri ezin badut ere beste aukera batzuk ere badauzkagu. Eta dira, ikastaro erdi presentzialak eta baita ere aukera da pantailen atzetik edo ordenagailu bidez online ere ikasteko. Eta urtero bezala ere kolektiboei zuzendutako ikastaroak eskaintzen ditugu Euskara Sailaren babesean. Eta gurasoak eskolara izenarekin daukagu kanpaina bat, jubilatuentzako ere talde bereziak prestatzen edo antolatzen ditugu, eta gero ikasleentzako ikastaro bereziak, eta gero merkatari eta tabernarientzat ere badaude taldeak, euren beharrak edo asetzeko. Kolektiboentzako ikastaro bereziak erantolatzen ditugu. Adibidez, azken urteetan martxan jarri ditugu atzerritarrentzako edo herrira iritsi berri direntzako oinarrizko euskara ikastaroak, AISA ikastaroa izena daukatenak. Gurasoentzako ikastaroak ere ematen ari gara hainbat urtetan, baita jubilatuentzako ikastaroak eta langabetuentzako ikastaroak ere. Horiek izango lirateke pizketxo bat kolektibo horiei zuzendutako ikastaro propioak. Udalak eskaintzen ditu kolektibo batzuentzako deskontuak, langabetu, 12 urteko seme-alaba duen gurasoarentzat, merkatari, dendari, tabernarientzat ere bai,
euskera plana duten enpresetako langileentzat, zerbitzuetan lan egiten duten langileentzat, baldintza bat dago eta da Eibarren erroldatua egotea. Izan ere, Eibarko udalaren diru laguntza da. Aurten, lehengo aldiz pausua ematen dutenek euskara ikasteko, nahiko askoz merkeago edukiko dute matrikula, bai? Hori berrikuntza moduan. Gero, iaz martxan jarri zen ze bat mailan diru laguntza bat, 16-18 urtekoentzat. Eta horrek aurten ere jarraituko du. Hoiek dira Aberen diru laguntzak. Eta horretaz aparte, Eibarko udalak ere beka sistema bat dauka martxan, eta hainbat taldek 150%-eko deskontua daukate matrikulan.